Loak hartu zuen Pergamo gainean. Oarkabean iraulia, tintontzi eroriak mantxa iluna zabaldu zuen mai gainean, izkiriaturiko paperak eta ere beltzitu eta lardaztuz. Poeta hil zen, eta hilen segizioa guztiz naturala zen. Ezerezean zehar zijoa zen, hil guztiak oinez eskilara luzean aurrera. Baina eskilara ura ez zijoan goitik bera, ez behetik gora, horizontala zela esan daiteke. Ez baitzuten, zuten balda taula zapaltzen, baizik eta taula ertza. Eta, beraz, orekari eustea zaila zen, eta bidea neketsua zen. Malda batzuk loka zeudelako gainera. Eta hilen batek, amildegiko zurginari abizatu behar zitzaiola esaten zuen lantzean behin. Zer esan nahi zuen jakin gabe behar bada. Eta hilen hilarak, gelditu gabe segitzen zuen, inundik inorako eskailera arraro hartan barrena. Bernar, Bernar, iratzar bedi berori, esan zion Joanak bultzaka, jadanik iluntzea zen eta bizirik zegoen oraindik. Hala zeagituko zen agian, ia oarkabean, eulia egaldatzen den bezala. Hala ze apartatuko zitzaion soinetik, arimako argi dirdarkaria. Gorputza lotan utzi eta leunki, euli izila egan txikizagan urruntzen den bezala. Arratsaldeko azken errautzetako iluntzean, galduko zen argi beldurti eta euli artega hori. Tintontzea jasotzean eta tinta mantza beltza lehortzen lagundu zion Joanak. Gero bilgor kandela izeki zion, izkiriatzen jarraitzeko, nahi bazuen. Eta antzara lumatik behera lerratu zen tinta berriro. Promesak balira bezala osatu ziren hitzak, puntu mantzotan, melodiarik leunenaren euskarriarekin.